Gaurkoan dugu Dani Carballo, Solaza, Zumaiarra, pilotaria, arkitektoa, margolaria, ez da gaztea izan. Euskal Herriko Unibertsitatearekin zenbait ikerketa ere bai egin ditu, eta kasu honetan, hemen metatzen bezala pilota jokoaren ezarpena. Ia guztiok ezagutu dugu, entzun dugu, arrezi horretan zelako frontoia zegoen, eta gaur gehiago ikasiko dugu Danielekin. Bueno, arratsaldeon eta eskerrak eman Arma Plaza Fundazioari eta Hondarribiko udalari aukera, hitzaldi honen aukeragatikan, bai. Esango dizuet, hasteko nire ikerketaren hasieran, hau da, tesinaren hasieran, Hondarribia eta Laguardiako harresiak aztertu nituela, bertan bai daude pilota jokoak. Era desberdinetara, baina bertan daude pilota jokoak. Eta ibilbide bat egingo dugu, bai harresi diferentetatikan, eta bukatzeko Hondarribian kokatuko gera, ikusiko dugu nola garatu den pilota jokoa leku konkretu honetan. Ibilbidea hasteko aipatu behar da, jokoa alde zaharretan zer den, gure ikerketa lantaldeak aztertzen duena. Jokoa alde zaharretan da, kasu honetan, Sienako Azoka Plaza deitzen zaiona, bertan urtero, urtean bi aldiz, jokatzen da palioa deitzen dena. Palioa da, auzo desberdinek, zaldun eta zaldi bereakin, jokatzen du eserlekurik gabe, monturari gabe, izugarrizko zaldi lasterketa bortitza, esaten dut bortitza, ja erdiarotik datorren ohitura bada, eta hemen ikusi dezakezue, ze arazo dauden zaldiekin, montura gabe, eta gaur egun ere izugarrizko iskanbilak sortzen dira. Florentzian ere, Calcio Fiorentino deitzen dana, jokatzen da. Calcioa da, futbola edo rugbiaren oinarria edo aztarnetan aurki dezakeguna. Eta bertan ere, eraldatzen dute erdiaroan egiten zen bezala. Calcioak Florentziako plaza hontan bere barrera edo esi hauek prestatzen zituzten, jendeak ikusi zezan eta espazio publikoa jokorako prestatzen zuten. Pelota jokoak ez du ibilbide desberdina jorratu. Erdiaroan espazio publikoa erabiltzen zen. Erdiaroko hiribilduetan, harresiak zituen hirietan, ez zegoen espazio espezializatu ikan kirolantzako. Espazio publikoa erabiltzen zen. Bai disputak egiteko, bai karrerak egiteko, antzerki egiteko, eta bar, eta hau da, Beronako Via Palone deitzen dena, kruzifixio da sarrera, sarreran dagoen espaziori, gaur egun nola dagoen guztiz eraldatuta, baina ikusgarria da nola, ikuste duzu hemen, arraia bat, eremua, bizatitan zelaia, eta pilotaria kasu honetan bratxalea dute, brazalete, egurrezko elementu bada, 16. mendean ja aipatzen dutena. Beraz, ikusi dezakegu Europa mailan, Herbeheretan, Valentzian, Italian, edo gure Hondarribian, pelota jokoa jorratu dela era desberdinetara, baino amankomunean edo elkartzen dituena da, joko berberataz hitz egiten egiala. Zoritxarrez guk ez daukagu 16, 17, 18 mendetako kuadroikan. 19. mendeko kuadro zoragarri hori daukagu Hondarribian, baina Europan zehar pelota jokoarena, esan dizuet izen desberdina baldin badu ere, Joko Palone izenez, eta hau da bratxale esan dizuten elementu hori, baina jokoaren oinarria berdina da. Hau da, jauregi baten inguruan jokatzen zen joku bat. Nork egiten du lotura hau, nork bilatzen du antzekotasun hau jokoetan? Einer Gilmeister da
filologoa, Municheko Unibertsitateko filologoa. Eta beak aurkitzen du tenisaren historia arakatzen nahi danean, aurkitzen du non lehenengo aztarnak, pilota jokoaren lehenengo aztarnak, harresi inguruetan daude, klaustrotan daude, eta honek bi ibilbide ditu, bat gure pilota jokoetara, eta bi gero etorriko dian zelai joko guztiak. Hau da, oinarri berberetik datozte zelai joko guztiak, eta esaten dut, kriket, hokei, futbola, eta gaur egun ezagutzen duen futbola, eta hemen aurkituko dugu tenisa eta gaur egun Europan zehar hedatuta dauden pilota jokoak. Gero esplikatuko dizuet gaur egungo pilota jokoaren desberdintasuna. Eta hemen egongo litzateke bote luzea, gurea. Harresian ikusten dezuen joko hori da, bote luzea guantearekin, guante laxoa, baina jokaren oinarria da bote luzea. Holandan jolasten dutena, Suedian jolasten dutena, Italian jolasten dutena, Valentzian jolasten dutena, joko berbera da. Kintzeka, 15, 30, 45, leno oain 40, eta jokoa. Ze nola garatu da pilota joko hau gure lurraldean? Hau da, Tesinan aurkeztutako Einer Gilmeisterrek jokoari buruz jardun zuen bezala, nik jarduten dut jokoa ezarri den espazioei buruz. Beraz, hemen aurkituko ditugu 16. mendean espazio irekietan, kaleetan, edo harresian, trinketetan, Einer Gilmeisterrek aipatzen du, barruko jokoa, kurpon, Parisen deitua, kanpoko jokoa, longpon, joko luzea eta motxa. Nola garatzen da, ja 17-18. mendean, gure lurraldean errebote pareta asaltzen da. Jokoaren garapenetakoa da errebote pareta. Harresian jokatzen delako, eliz pareten kontra jokatzen delako, edo eraikitzen hasten dialako. Baina ez paretaren kontra jokatzeko, baizik eta luzean jokatzeko, hau da, bote luzean edo laxoan jokatzeko, eta errebote pareta da jokoari jarraipena emateko, baina ez paretaren kontra espreski. Italian ez da garatzen errebote pareta, jokoa berdina izan dare, ikusi dezue lehenoko Beronako irudi hartan, non jendea atzeetan esertze zen, gure kasuan atzeetan ezin da eseri, edo bai sakea dagoelako, edo bai errebote pareta dagoelako. 18-19. mendean errebote jokoa garatzen da, laxoatikan, Kolinen lehen ikusiko duen kuadruan laxoa jokatzen da, eta 19. mendean garatzen da errebote jokoa. Hori da aurrerapen bat, eraldapen bat. Italian eta Valentzian jarraitzen dute joko berdina erreboterik gabe. Hau da, matxeratako esferisterioa. Harresian kokatuta dago, eta grada batzu ditu, estadio erromatar bat izango balitz bezala. Non asaltze zaigu gure frontoia? Non asaltze zaigu? 19. mendean. 19. mendean konkretuki Atotxako pilota joko berria asaltzen denean, konkretuki Donostiako harresian ere leku bat espreski kokatzen delako paretaren kontra jokatzeko, eta garai hontan paretaren jokonek ble jokoa, pleka izena du. Pelota jokoa da luzekoa, juego a largo, juego a rebote, o juego al ble. Hau izango litzateke, pleka. Eta hortila garatuko dira gaur egun ezagutu ditugun pilotaleku moldaera guztiak. Estalita, estali gabe, eserlekuak, eta bar. Non aurkitu dezakigu guztien elementu guztia garatu dituen espazioa, Donesteben. Donesteben badakau pilotalekua, eskerparetekoa, frontisarekin, erreboteo mugikorra, ez dakit inoiz moitu da, baina berez diseinatu zanean errebote mugikorra dauka, bere eserlekoa ditu eta errebote pareta dauka. Orduan, espazio honetan joko moldaera guztietara jolastu daiteke. Garapenean, ikerketaren garapenean, ezarri deu graduazio bat, jokoak zenbat arkitektura elementu behar ditu, 0 elementu behar ditu, bote luzean jokatzeko edo guante laxoan jokatzeko, ez du inungo elementu behar. Zelai batetan jolastu daiteke, pilota sorotan.
bai? Pilota soroitza horti dator, bai? Pilotan jokatzen ziren zelaiak. Lehenengo mailan ja kokatu ditzazkegu kaleak eta harresien oinak. Hondarribikoa, edo gaur egun Valentzian jolasten dana, Iruñan 16. mendean kale nagusian jokatzen zena, eta Herbeheretan, Holandan, oraindik ere jokatzen dena, bai? Kaleetan jokatzen da, eta paretak, bai harresikoa eta bai etxeetakoak, jokoan parte hartzen dute, baina ez dira beharrezkoak. Hau da, Valentzian kuriosoa da, ze balkoiak, telatuak, edo horiek ere jokoan parte hartzen dute. Pilotak gora eroitzen bali bada, sai daude erortzeko. Hemen ere, harresian ere, pilotak harresiko iskina batekin jotzen bali badu, jarraitu behar da jokoa, bai? Lehenengo mailan izango litzateke. Bigarren mailan, eta hau bai da, gure lurraldean garatu den elementu bat, izango litzateke, errebote pareta. Errebote pareta, non luzean jokatzeko ere, jokoari jarraipena emateko balio duena. Ezagutzen bali baduzue, luzeko jokoak nola diran, helburua bi ekipoena izango da, bukaerako lerroa ikutzea edo gainditzea, bai? Beraz, sakean egiten duenean, helburua da paret hori ikutzea. Behin ikutu duela, besteak beharrezkoa du pelota bueltatzea. Ze bueltatzez bali badu, kintzea pareta ikutu duen ekipoarentzako izango litzateke, bale? Eta aldiz, errebotea bermatzen bali badu, egiten bali badu, bere helburua da bukaerako lerroa gainditzea. Hori da, joko luzeen oinarria. Hori izango litzateke, bigarren maila batetan kokatuko genuken elementua, eta erabiltzen dira hasiera batetan eraikita dauden eraikuntzak, elizak, etxeak eta bar. Ja, hirugarren maila batetan, edukiko genuke espreski eraikitzen den elementua. Ezaugarri hau baita gure lurraldekoa da, errebote pareta. Frontisa. Hemen ja hasiko litzateke hitz egiten frontoia dan, ez dan, baina berez da errebote pareta. Oinarriz, altura bajua duela, bai? 4 metro nahikoa ditu, zergaitik, sakea hemen eukiko bagenu, pentsatzue 60 metroko zelai batetan, nola heldu gaitezkeen garaietan 200 gramo, 300 gramotako pelotak ziren, eskuz jolastu edo guantez jolastu ez da erresa 60 metrotara aiatzea, eta pareta ikutzen bali mazuen, ja arrakasta zan, sakalari indartzua behartzen. Errebote paretak altura irabaziko du, pleka jolasten nazten dianean, blean jolasten nazten dianean. Paretaren kontra gaur egun, 10 metro behar dira, pelota gora jotzen duzu, pareta txiki hauekin, pelota gora jo, eta kale izango litzatekelako, bai? Orduan garatuko litzateke. Laugarren maila batetan, izango genuke, hainbat eta hainbat adibide ditugu, ja, blean jokatzen den pilota jokoa, eta hasiera batetan erabiltzen zen errebote paret hori eranzte zaio esker pareta, bai? Esker pareta eranzte zaio. Amezketako plaza, Otxandioko plaza, Ermuako plaza, ikusgarria da nola lortu duten esker pareta bat eraikitzea eta etxekoek inongo kexuk ez egitea. Otxandion elizak ez kexurik egitea, bere plazako sarrerako atia esker pare batekin tapatzen denean. Pentsazue, pelota joko honek zuen arrakasta, zuen interesa, inork ezerrez esateko. Eta bosgarren maila batetan egongo litzateke ja frontoia. Frontoia bere elementu guztiekin, lurra, pareta eta esker pareta. Hortarako aiatzen da ja materiala biziagoa da, pelota kiskia ja kautxoa dute, eta ja 19. mende erdia eta goraka gatoz. Garaiontako izango litzateke, gero ikusiko duen Hondarribiko pilotalekua. Ibilbidea jarraituaz, ikusiko deu, hainbat harresitan dauden pilota jokoak, hemen egongo litzateke Donostiako pilota jokoa, gaur egun Bulebarreko aparkalekoan ondoratuta gelitu dana, Mirenek eta Aztarnak erakutsi zituztena, eta izugarrizko lur ikusgarria zuena. Eta ertz honi dagokio, nire ustetan, esker paretaren asmakizuna. Bai? Ertz honi. Ze, luzeko jokoa pareta erabiltzen zuten errebote bezala, joko printzipala, lehenengo jokoa, eta bigarren joko bezala, ble jokoa atzekoa erabiltzen zuten. Teoria hori garatu beharko genuko indike. Hau izango litzateke, endika munduatek egindako
irudimentziotako eredua Google Earthen sartzeko eskatu geniona eta irudikatu genuena jokoa nola izango litzateken. Botarria hemen eta errebote paretak hemen, Onjarbiko harresiaren antzera. Hau da, Miren Aierbek eta Arantzadekin egindako indusketa. Hemen ikusiko dugu, baluarte imperial deitze zaionaren forma eta eserlekuak ere zituenak. Hor nabeke edo hemen zeon zuaizdi bat, eta bar. Hau izango litzateke, Aldezarrarekin Arantzadik eta Miren Aierbe eta Cesar Fernandezek egindako planoa, non kokatzen den pilota jokoa, eta hau Endika Munduatek egindako irudimentziotako irudia Google Mapsen sartuta ikusi dezakezu hemen udaletxea, Donostiako udaletxea, hemen non kokatuta zegoen, ia 70 metro baino gehiagoko pilota plaza, eta hau da garai hori irudikatzeko egin zen exhibizioa udaletxearen aurrean, Alderdi Ederren, bulebarrean konplexua zalako, komplikatu azalako, trafikoa gelditzea eta bar, eta bueno, hemen errez moldatu genuen. Etorri zian, bastan malerrekako laxoa jokalariak, errebote batzuk montatu zian, eta bueno, hau ikusi nahi duenak interneten badao bideo bat, jarri laxoa Alderdi Eder eta irudikatu daiteke. Nire ikerketan aipatu dizueten Laguardia. Laguardian ere harresian kokatuta dago pilota jokoa. Kuriosoa da, baino, Laguardian errebote pareta edo frontisa harresiaren pareta erabilita eraiki da. Erdiaroko harresiak zuzenak dira. Harresi renazentistak, Hondarribiko bezala, okerra dira, bai? Etzanda daude. Beraz, hau aprobetxatu daiteke esker paret bezala. Ez dakigu, ez dago aztarnarikan, ze pilota joko jokatu zen, Laguardiako udaletxean dagoen debeku batetan jartzen duenean. Debekatuta dago pilotan jokatzea eta txirlotan jokatzea eliz ordutan, bai? Ez du ezaten ze pilota joko jokatzen ari diren, baina garai hartan, 16. mendean, etzen besterik ezagutzen. Pilota joko zuzena besterik etzen ezagutzen. Pilota jokoaren izena horti datorrelako. Orduan, imaginatu dezakegu, pilota joko moldaera hori izan zitekela. 19. mendean eraikitzen da frontisa, bai? Eraikitzen da sarreran dorrearen alboan. Eta 20. mendean eserlekuak ere izan zituen. Eserlekuak harresia aprobetxatuta, hau izango litzateke, evoluzioa. 12. mendean eraikitzen da harresia, 16. mendean jokoaren aipamena Elizaren inguruan ez jolasteko, pentsazazue Laguardia dituen kalestuetan, agian kalestuetan jolaste zen, baina posible da, gero hemen jarri balimada jokoa hor izatea, luzean jokatu zitekena, teoria dira, gero itxi egintzan, eta harresia rekuperatzeko, Hondarribien gertatuan bezala, kendu zituzten itxiturak eta pixkat atondu zuten lehio gehigarri eta kendu zituzten. Hau izango litzateke, erantzitako elementu berriak gaur ikuste zuen harresia ez da garai hartakoa, baizik eta eraldatuta dago denboran zehar. Italia, Treia, komarka de Marka dau. Matxerata leheno ikusi duen oso hurbil, Treian Bia Joko del Palone, toponimian aurkitu dezakegu erreferentzia, bai? Toskana inguruan asko ditugu, bai? Hemen Laguardia azalduko zaizue, eta hemen Treia. Ikusi duzue, Italian ez dala garatzen errebote paretik, ez dala eraldatzen espazioa. Urtero exhibizio bat egiten dute. Behaiek barneratuta dute, hau behaien kultura dela, eta 16. mendeko itxuraz jazten dira, eta 16. mendeko bratxalea jokatzen dute, ikusi dezakezue, ez da Sienako palioa, baina behiek ohore handiarekin egiten dute, Onjarbin ere lortzen duen ohore hori harresian pelota jokoa ikusten. Hau izango litzateke, ze itxura zeukan 20. mende haseran, bai? Ikuste duzu eserlekoak atzean, eta gaur egun aparkalekua da, baina gure pretila, pilota plaza askotan ikusten duen pretila ere badutela,
eta harresia berez pilota jokorako etzena eraiki, baina gero aprobetxatzen dena, gaur egungo egoera. Hau da, Matxerata, harresia, hau da, probintziaren hiriburua, eta harresian zegoen esferisterioa, esferisterioa da pilota jokoa, italieraz, esferaren estadioa izango litzateke, eta eraikitzen da, 19. mendean, izugarrizko graderio bat, zoritxarrez gaur egun Matxeratako esferisteria operari lotuta dago. Ez da pilota jokoa jokatzen, egin dituzte zabatzu, baina ate horiek eta antzerkirako garatu dituzte, baina ikusgarria da ikustea horlako eraikin bat pilota jokoan. Madriko Beti Jaien lehengusu txikia dela esaten dute, garai hartako bi eraikinikan ikusgarrienak tente dauden bakarrak dielako. Hau da, 20. mende hasieran, Bratxalen jokatzen, eta graderio guztia beteta, beste irudi bat. Sant'Arcangelo di Romana, Rimini, hemen daukagu, esango nuke, laguardiaren itxura duen zea bat, baina Onjarbikin ere antza baduena. Suerte izan genuen bertaratzeko eta suerte izan genuen ia kilo bat pixatzen duen Bratxale hori eskuan sartzeko eta larruzko pelota batekin jokatzeko. Harresia erabiltzen dute, Onjarbin bezala. Arauak berdina dira, baina hitzak italieraz. Tamen guk gure erara. Moncalvo, hemen ikusten dugu, bere esferisterioa. Harresian, hemen lurra ere teniseko historiarekin antzeko dutena, eta hemen tamburelora jolasten dute. Tamburelo da, Bratxalea erabili beharrean egurrezkoa, pandero baten antzekoa, eta pelotak askoz ere luzera ondio hartzen duena. Baina, kokatzen dira dorre hauen inguruan, horlako itxura du, eta ikustezue, dorre hauek ere jokoaren parte direla. Beraz, pelotaren habilidadeekin, horrea botatzen badu eta errebotan atatzen da, meritua pelotariarena. Baionan, harresian kokatuta dagoena da, pilota joko zarraren oinordeko bat, rugbiko jokoa, helburua berdina, azkenengo lerroa gainditzea, baina garatu den beste kirol bat. Baina gustatuko litzaidake ikertzea sakonago Baionan ere nun kokatuta egon den luzeko pilota jokoa. Gaur egungo itxura, behian parkin bat du, baina gutxienez mantendu dute. Ea posible den, Onjarbi, Iruña eta Baionan arteko elkarlan honetan hemen ere pilota jokoa ikustea. Eta aipatu dut Iruñan kale nagusian kokatuta dago, 16. mendeko aipamen bat egiten da, en la Rua Mayor, esate zaio, pilota jokoa jokatzen zela, eta hemen dago Labrit pilotalekua, eta hemen gaur egun detzi duten jitoalai, edo luzeko jokoa egon ote zatekeen, ez dakigu, bai ontzena zen Sarasate pasealekuan, garai hartan Calle de Valencia, hemen zegoen pilota jokoa luzea ja espreski eraikia, eta La Casa de la Misericordia, baita trinkete modura ere erabiltzen zena, eserlekuekin. Hau da, Plaza del Castillo, Zezen plaza, eta hemen kanpoan egongo litzateke Labrit. Hor ikusten zuen Labrit. Eta hau da, jitoalai ditze diotena, baina luzeko plaza izateko aukera zuena. Donostiko kokapen antzekoa du eskerpareta eta frontisa egiteko, baina hemen ere luzean jokatu zateken, aipamenik ez dugu aurkitu. Ziudadelan ere izan zuten, militarrak egon zienean, behientzako piztinak eta barrein da, frontoi bat ere ikizuten, baina 20. mendean sartuta, gaur egun harresiak lehentasuna dute eta desagertuta dagoena. Ze gertatu da Onjarbin? Onjarbin daukau nire ustetan euskal pilota jokoaren kuadrorik ederrena. Badaude beste kuadroak, Atxile Fo edo Urangak pintatuta, bai La Guardia, bai Pasaia San Pedrokoa, baina Gustaf Kolinek badauka gusto berezi bat euskal kultura islatzeko pinturatan, Zezen Festa eta pilota jokoa, Urruñako beste pintura zoragarri badauka baita, eta berezikia Onjarbikoa. Jose Maria Unsainek, Donostiako museoko zuzendariak,
Esaten du, bere ustetan, Kolinek gehiegi edertu zuela kuadroa. Hau da, jende guztia alardean pare etzela egongo garaiaetan, ez? Bueno, hori bere teoria da, ez? Baina bai da politia ikustea, benetan nola jazte ziren pilotariak, eta, bueno, jendearekin oso antzeko, erropak, eta ikustezue, laxoa, guante, motxarekin egiala jokatzen. Lurrean ikuste duzuena hau da, arraiak markatzeko ostoa. Gaur egun, banderatxoak erabiltzen dituzte, bai erreboterako eta bai luzerako, banderatxoak garai hartan, xaxaria, arraiak markatzen dituenak, ostoa erabiltzen zuen, eta ostoa jartzen zuen, markatzeko pelota nondik ateratzen. Hemen ikuste duzue, sakea egin dutela, hauek bueltatu dutela, eta hau berriro paretanen bila joango dela, eta xiloan sartzen bali madu, premioa lortuko du, 15a. Ez duelako beste inork lortuko bueltatzea. Ikusi ezazue, Getariko argazki bat ere badago, arresian gainean pelota partida ikusten, ja 20. mendeko argazki bat, hemen arresi gainean gaur egun oso arrisku izango litzatekela. Fijatu daitezte lerro honetan, eta joaten garenean larumatean fijatu daitezte lerroa nun dagoen. Ia metro bat baino gehiago dago, jakin nahiko nuke azpian oraindik ere los hauek mantentzen diren. 1798an plano militarretan asaltzen da pilota jokoa. Pentsazazue, ze garrantzi daukan jokoak. Herriaren erreferentzia egiten denean, ze garrantzi dauka militar batentzako pilota jokoan ondagoen. Eliza, edo plaza printzipala, edo ermitak, edo arresiak aipatzen bali maitu, baina pilota jokoa aipatzen du. Pentsazue, 18. mendean ze garrantzi izango zuen. Ze gertatu zen 19. mendean, esan dizuten bezala, pleka edo ble jokoa, paretaren kontrako jokoa, indartu egiten da. Zergatik indartzen da? Txikito de Eibar, Mardura, eta horrelako personajeak, desafioak, hoien arteko desafioak, izugarrizko arrakasta izaten dute eta plazak betetzen dituzte. Joko zaharra, deitzen zaiona, 19. mendean, joko tradizionala indarra galtzen hasten da. Joko haiek herriak jartzen zituzten elkar jokoan, Naparrak Gipuzkoaren kontra, hegoaldekoak Iparralden kontra, 1850 Urdanibia plazako desafioa, apaiz batek jolastuzun hegoalden, eta iresin behar izan zuen debekoa zuelako jolasteko. Esaten dutenez, 12.000 persona joan ziren partidura ikustera, Irunera, gaur egun telebistak elkartze ez dituenak, eta garai hartan ez zeuden telebistari. Eta, pentsatzen jokoarek, arrakasta hainbeste zuen jokoarek, gainbera bat ekartzen du eta ble jokoa, pleka, indartuko da. Pleka nola jolastezan. Paretaren kontra bai, eskuz bai, palakin ere bai, baina bereziki puntabolea. Puntabolea da, xistera, joko garbia. Txikito de Eibar eta konpainiak arrakasta izango dute Ategorrietako jaialai eraikitzen denean. Ategorrietako jaialai da eraikin pribatu bat. Atotxako plaza eraikitzen da, arrasiaren ondoren, errebote jokoa jokatzen da, paretaren kontra jokatzen da, baina Ategorrietan itxi egiten dute jokoa, privatizatu egiten dute jokoa. Eta apustutarako bideratzen dute. Garai hartan, 1870 urte inguruan, Donostin badago erregina, burgesia bat, aristokrazia dago, eta udaratan izugarrizko arrakasta izaten du espektakulu horrek. Sartzeko ordaindu behar da, eta apostuak egiteko ordaindu behar da. Eta pilotariak herritatik etortzen dira, figurak etortzen dira, hiru kontra puntabolean jokatzera. Mozorrotze dituzte, komilartean, arraiako, nik ekarrieten bezalako antzeko kamisetekin, eta garaiko teoriko askok esaten dute jokoa zikintzen hasi dela. Diruagatik jokatzen hasi direla. Garai batetan, herriaren ohoreagatik jokatzen bali mazan. Olatz González Abrisketak esaten du, imaginatu ez duzue, batzuk gea errealekoak, beste batzuk atletikekoak, berdintzaigu ze gertatzen den, baina guria irabazi behar du. Ze gertatzen da pelotariekin,
gune edo iraztia irujok edo laizolak, naparrak dira. Ja, Onjarbiko bat ez dagoelako, Onjarbiko hango badiz, noski Onjarbikoa, baina ja, nahastu egiten dugu. Napar bat Gipuzkoar batekin bikote jarri daiteke, eta hori izaten du ez. Figurak indartzen dute pelota joko hau. Eta 1880 urtean, Onjarbik ere egunean egon nahi du. 1870-etik 20. mende hasiera bitartean, pelota joko denak eraikitzen dira, frontoi denak eraikitzen dira. Eta desagertzen hasten dira garaietako plazak. Eta Onjarbin gertatzen dena da adierazgarria. Zapaltzen dute pilota joko zaharra, pilota joko berria eraikitzeko, frontoia eraikitzeko. Eta harresiaren irudia, honen errepresentazioa Italian bezala, harresiaren irudiara, harresi zaharraren aurrean eraikitzen dute. Zergaitikan, hau etzanda dagoelako. Eta honek zuzena behar du. Laguardian zuzena daukate, eta zuzena aprobetxatze dute. Beste harresi askotan ere zuzena dagoen lekutan aprobetxatzen duen bezala. Baina Onjarbinez ezin zuten eta horrela eraiki zen. Kuriosoa da, baina garai berdineko dira zezen plazak. Zezenaren festa herritako plazetan, Pasaia Donibaneko kuadroak edo beste herritako kuadroak, Deban, oraindik, Itziarren, oraindik, herriko plazan egiten da zezen festa. Harresia jartzen dira, eta bar. 19. mendean, ordaindu egiten da espektakulo batikan, pelota jokoa, zezen festa, gizartea aldatu egiten da, eta 70 urte irauten du, ezker horma honek, Onjarbiko harresia iskutatzen. Eta atzekaldea pentsatu gabe zer zuen importantzia. Garbi dago pelota jokoa zuela importantzia, baino ez joko zaharrak. Orduan hau da, 1970 urteko liburua, Enrique Abrilek idazten duena, eta esaten du, el hermoso histórico frontón de Fuenterrabía junto a la muralla condenado a desaparecer por razones urbanísticas. Harresiak, Laguardian bezala, lehentasuna dauka, eta Onjarbi gelitzen da pilota lekurik gabe, baina ez pilota jokorik gabe, ze berreskuratzen du historikoki zeukan pilota jokoa. Nire ustetan sorionez, frontoia guztoko estudentzat zoritxarrez. Pena da halako eraikuntza bat, halako harri dotorezko eraikuntza bat botatzea, naiz eta urbanistikoki gaizki kokatua egon, ez? Hau da, Onjarbiko artxiboan aurkitu dezakeguna, ikustezue harresiaren handitasuna eta atzekalde bat izango baliz bezala nola eraiki zen pilotalekua, eta hemen ikusi dezakezue, ze kalidade honeko eraikuntza zen, beste eraikuntzak inguruan zituela, baina harresia, beste erabateta edo beste kokapen bat izango balu, pilotalekoan ikusten dut orain ere tente egongo zela. Eta hau da gaur egun berreskuratu duguna Onjarbirako da espazioa bera, lehen esan dizuten lerroa, ikustezue, lerroa, eta non dagoen lerroa, espazioa bera berreskuratu dela, pilota jokoa ez dela desagertu Onjarbin, bai? Hau izango litzateke bere garapena, hemen espazioa dago, hemen pilotalekua erekita dago, eta hau atzekalde hori ikuste dezuena, lehen ikusi duen argazkia, eta hau bi argazki elkartu ditut, trampa pixkatekin, hau da nola eraiki zen, espazioa itxita, pribatua komila artean, eta nola tapatzen duen pilotaleku zarra. Irudimentziotako irudikapen bat egin da kolinen kuadroa irudikatzeko, hemen ikusten duguna, dia eserlekuak ohikoak ziren egurrezkoak izatea, bai? Jarri eta kendu. Lezoko udalak pilota Eliza atzean duen plaza hortan, ez pilotaleku txikia, luzeak, eserlekoa behar zituenean, Iruni eskatzen zizkion, Onjarbikoak, ez dakit berezkoak, artxibotan asaltzen den informazioa da, ez dakit bereak zituen, agian Iruni eskatzen zizkion, arkitekto batek sinatze zuen, egoki eraikia zegoela, eta espazioa, pilota partidutarako, eraldatze zuten. Pilota partidu ez zegoenean, eserleko hauek kendu egiten ziren. Baina hau,
erdiarotik dagoen ohitura da, eserlekua jarri eta kendu, bai zezen festarako, paliorako, edo pilota jokorako egiten dena. Aldiz, 19. mendean eraikitzen den pilotalekuak, eserlekuak harrizkoak dira, bai? Finkoak dira, ja, espektakuloak merezi duelako, bai? Eta hemen, bueno, irudikatu deuna da, nola kokatu daitekeen arresiaren aurrean pilotalekua bi jokoak errespetatuta. Bueno, hau izango litzateke bat, baina, bueno, arresia ere ez litzateke ikusiko, hau beste izan zitekeen, baina, arresia zatika ikusiko litzateke, eta hau izango litzateke nola errespetatu pilotaleku eraikitakoa guztiz eraitsi gabe, ez? Errespetatu joko zaharra eta zati bate errespetatu. Hipotesiak gaur egun ez daudenak. Laxoa pilota jokoa, Onjarbik taldea atera zuen, Jonik pelota elkarteko arduradunak esan zinez, ia 4 urtetan parte hartu dute, Bastandar eta Malarrekoko herriko Oitz, Irurita, Arraiotz, garai hartan Elizondoke bazuen. Gaur egun, ja 40 urte, oraindik ere urtero, ja 50 gaztek martxan jartzen dutela txapelketa, bai? Launa talde bakoitzean, eta kuriosidade izango dizuet, nik kudeatzen dut horri hau, bote luzea, jostaldin egon ginen entrenamentuan argazki bat jarri nuen, bote luzean jarri nuen, jostaldin laxoan entrenatzen jarri nuen. Ordu erdira, Bastandar bik mezua bialdu ziaten, Onjarbik taldea atea bertzuen aurten. Ze bilera egin beharra zutela, eta jakiteko, suerte hori izango zuten. Esanien, exhibizio batera, erakustaldi batera gozela, eta etorkizunean, pelota elkarteak erabakiko dula. Baina, lan handia da, ibilbide handia da, ara jun eta etorri egitea, baina jokoak merezi du. Eta hau da dena, mila esker arretagatikan, interesagatikan.